denok ezagutzen dugu zein den Beurko institutuko egoera, eta ikastetxe honetan arte batxilergoa desagertzeko arriskuan dago. Denok dakigun moduan, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Departamentuaren erabakia da, hurrengo ikasturtean lehenengo mailako arte batxilergoko talderik ez sortzea, eskaintza hori ez ematea. Horregatik, H Bilduk aurkezten du erregu hau gaur. Udalbatzak, erregu honekin nahi duguna da udalbatzak pausu bat aurrera ematea. Pausu bat aurrera eman dezan, azkenean herritarren hurbilengatik dagoen erakunde bezala, erantzukizuna daukagu. Eta Barakaldoko udalak ardura osoa dauka Beurkoko arte batxilergoa defendatzeko hezkuntza sailaren aurrean. Erabaki bat hartu behar da, matrikula kopurua edozein dela ere, arte batxilergoko lerroa mantentzearen aldeko apustua egin behar da, eta zergatik hau da garrantzitsua. Beurko institutoak batxilergo modalitate hau guztiz kontsolidatuta dauka, eta Barakaldon erreferente bat da. 2 hamarkada baino gehiago daramatza modalitate hau eskaintzen, eta gainera hainbat baliabide, pertsonal eta material inbertitu dira kontsolidazio edo egonkortasun hau lortzeko. Eta hainbat proiektu elkarlanean abian jarri dituzte urte hauetan zehar, udalerriko beste eragileekin, kulturetxeak, zirkodomoa eta bestelako eragile kulturalekin. Eta Barakaldo, denodakik moduan, Bizkaiko bigarren udalerririk jendetsuena da, eta Euskal Herri osoa kontuan hartzen badugu 5. Eta horregatik, inguruko udalerri eta eskualdetatik ikasla jasotzen ditu, eta hain justu, Beurkoko batxilergo honek ere jasotzen ditu ikasleak beste udalerri eta eskualdetatik. Eta D ereduko kalitatezko hezkuntza eskaintza publikoa bermatzen duelako. Horregatik guztiagatik, gure eskaera da, Barakaldoko udalbatzak, hemen gaudenok, Beurkoko hezkuntza komunitateari babesa ematea, eta erakunde eskudunen aurrean, arte batxilergoa mantentzea, defendatzea. Herritarren ordezkari politikoa garen aldetik, gure esku dagoen guztia egin behar dugu, Beurko batxilergo modalitate hau defendatzeko. En este ruego se propone por el Grupo Político Municipal EH Bildu llevar a cabo algo ya realizado por esta concejala del área de educación, como en otros muchos casos, derivado fundamentalmente por el conocimiento y el contacto permanente que mantenemos desde este equipo de gobierno con la comunidad educativa de todo el municipio. El día 2 de junio, la alcaldesa y yo estuvimos reunidas en el ayuntamiento con el equipo directivo y una representante del AMPA del IES Beurco, en la que, tras exponer la problemática del centro, se nos solicita que hablemos con el delegado territorial de Vizcaya del Departamento de Educación de Gobierno Vasco, Iñaki Orbe. Ese mismo día, tras esa reunión, esta concejala trasladó al delegado la preocupación de la comunidad educativa compartida por este equipo de gobierno y su alcaldesa. Concretamente, trasladamos que, considerando que el equipo directivo de Beurco es un equipo nuevo, que lleva 2 años y que está trabajando duramente por reforzar el proyecto educativo del centro y asegurar más matrícula, considerando además que tiene las inversiones en infraestructuras ejecutadas, que cuentan con experiencia desde el año 2000 y que son un referente importante para Baracaldo, dado que es el único de los institutos que tiene esta especialidad, que se replantee el suprimir en primero el bachillerato artístico. Komunikazio horretan bertan, gainera, hiriko udal hezkuntza eta kultura jardueran inplikatzen den zentroa dela azaltzen dut. Zientziaren astean parte hartuz, Barakaldo hitza udal programan, Bafes emakumen argazki jaialdian, eta gazte bulegoan gazteria zerbitzuarekin hainbat erakusketekin lan egiten dutenak, eta bai antzerki eskolarekin elkarlanean aritu direnak. Baina EH Bilduk ondo dakienez, erabaki hau ez dut nik hartzen, ez da gobernu talde honek ere. Udalek hezkuntza gaietan dituzten eskumenak mugatuta daude, eta Eusko Jaurlaritzari dagokio erabaki hori hartzea. Ondo dakizuen bezala, gurekin batera toki erakundeen legea onartu zenuten, eta honek argi eta garbi esaten du norena den eskumena. Ordezkaritzatik horri buruz esan didate Barakaldoko batxilergo artistikoaren eskaintza ez dela ezabatuko, eta horri eutxiko zaiola gutxieneko matrikula dagoenean, eta hala helarazi diotela ikastetxeko zuzendaritzari.